zorionak, etxeko garaipena, si acaso, neguko berezena. Bai, gizan, bueno, pozik, hemen etxene berezi ez. Umetatik ikusi deun, ezagutu deun lasterketa, oraindik hemen jarraitzen do. 50 urtetik gorako historia daukena eta bueno, egizan lasterketa oso gorra junda. Nik uste ikusteko ere politxe, bueno, igual oso bueno, euripen eta ez da oso zaitan, baina bueno, gorra junda eta pozik. Hiru taldeak ideia zinete, baina zuen arte egurra eman dio zuen elgarri. Bai, egia esan oso, bueno, bai, Jonathan da nik burruka gogorra izan dugu eta azkeneko itzulbira arte eta bueno, Jonan nahiare horre onda oso gertu eta bueno, bai. Azken hilabetean zehar ikusi dugu nola zuen prestakuntzak aurrera egin duen eta hasieran ba, bueno, ez zenuten hainbeste tarterik irabazten, orain bai, argi eta garbi, Goltur Maiako puntx hori daukazue, eta aldandia arteratzen didezue besteik. Bueno, hori ez dakit, baina bai, egidana da, ba, bueno, atxiran beti, ba, bueno, ba, fizikoki ez geha. Oain bezala ez geha oten, eta bueno, entrenamentuk aurrera joala, ba, bueno, ba, ikuste gure maiare goraka juten da, eta ondo batzai. Importantea da nere horrelako lasterketetan egotea antolatzaile, herriko antolatzaile, zuen herriko antolatzaile ere, ba, mesede egiteko lasterketari son handia emanez zuen presentziarekin. Bai, bueno, kasu honetan hemen izan da, baina bueno, beste batzuetan ere, nik uste hemen Euskal Herrin egutegi lasterketak beti izan ditugu oso onak, eta hala izaten jarraitzen du, eta bueno, hala izatea aurrerantzen ere espero dugu. Eskerrik asko eta zorionak. Bale, eskerrik.